Kaixo Joseba, egunon. Bueno, hemen gaude Amezketan, Ainhoa Artola naiz, eta gaur pasatxerrik nola azte dien ikusiko dugu, ben paisaje polit honekin. Bueno, ikuste dezuenez lo daude txerrik, osak esnatin beharko ditegu. A ber, txabolatan daude eta teako ditegu. Venga, egunon, chiquitos. Venga. Poliki. Jolasako gogokin daude, Bueno, ni txerriken hasi nintzen, guen dela 2 urte, ikasketa beste batzukin nituen, baina lanen hasi nintzen, eta ez nion guztua itziten betetzen, eta nahi beti animali guztatu zaizkit, eta orduan erabaki nuen ja etxen hastea. Eta pentsatu nuen txerri jartzea. Enun inbertsioa hondik nahi, eta gainean nahi nuen zerbait libre bizitzezana. Eta orduan txerrik ikusten eta joan nintzen beste leku batzutan, eta gustatu zaiten, eta hor erabaki nuen ja txerrik jartzea. Etortze die 2 hilabete terdikin gutxi gara bera, 25 kilokin edola, eta hemen eoteie 7 hilabete arte edola, 5 hilabete eoteie hemen. Eta hemen eoteie lehenengo 3 aste txabola ingurune eoteie, eta gero ja sudurrekoa jartzei jaunen eta bakuna matei jaunen ja basoa juteie. Basoan bizien txerri granjakokin konparauta, granjan biziena leku txiki baten bizile, beroa, hauek korriteko lekue daukea, jolasteko lekue daukea, naturan bizile, belarra jateguea, beak gusto bizile. Nik uste hor alde handie dagoela, gustoa bizian animali batek beti kalidade hobea eman gau. Nire egunerokotasune dago izan etorri, normalen lo egoteie denak, orduan esnatite ditut, aber ondo dauden ikusi denak, garbitu, plataforma hori dena egunero garbitzeiet, eta gero adiotea. Ez duela handik ematen, baina atentzio jarri behar zaie. Nik oporren aldetik suertea dauket, gure gurasok de baserri bizile, eta ni 2 aste jote bali banaiz, atxei usteiot, eta atxek nola lan asko ez duen ematen, atxek iteit nire lana 2 aste horietan. Txerrik oso kuriosok die, zuk geldik guain etorriko ja etortzen nahi die, dena aztertze bea, dena usaindu, nahi animali bezala gustatzen zaizkit. Gero behaien artene pixka gaiztok die batzutan, belarretik ozkaitei elkarri eta hola, baina nahi gustatzen zai behia izateko era bai. Eta azkeu 2 partzela desberdin, eta talde bat ekutze dugu hau hemen dago, eta gero hauek destozatu ingo beha hau, eta urrungo taldeak hartze daunen, beste batea botako deu, eta hau bitarten rekuperatu itea. Urten 2 txanda egitze ditut, 280 txerri urtean. Basa txerrik berak esate guzti pentsu eman, guk pentsuek hartze deu, eta gero bason bilatze behana jate beha, belarra, diez hemen ez, baina lehenko zean eskurra eta ere bai zeukean, eta bilatze behan guztia jate beha. Gero saltzeko, basatxerrik behar saltze ditu, supermerkatuta saltze ditu, eta aparte zuk partikular bezala eta jun nahi bali bazu eta erosi nahi bali bazu, aukera dago baita erosteko. Gehiena freskon saltzea, xolamuk eta hola freskon, baina gero baita embutido kiteie eta hoire bai, hola 2 zatitan saltzeie. Baserriko mundue nahiko beltza ikustetnik, beti onda, baina guain ikuste gehiago. Gazte etzaie bultzatzen edo laguntzen behar dan bezala, orduan ez du hasi nahi hontan. Baina nahi asko gustatzen zait eta ni oso pozik hartuko erabakikin. Eta jendea nik animatzet, animalikin lan egitea eta nik animatzet. Gustatzen bat zaizu, oso polite da eta nik animatzet jendea. Espero de gustatu izatea, basatxerri buruz zerbait gehiago ikastea, eta bakizu Joseba nahi bat etorri, konbiatuta zaude. Venga, agur!